Orduan, eta lanak apur bat aurkezteko asmoz, repaso harina egin bat egingo du. Ikus dezazuen zelako lan, benetan zabala, eskaini digun hori arte, diosera sakin handia. Hainbat genero landu ditu gainera, ezin da ikasiliatu genero batean. Hasi poesiarekin hasi zen, oso gazte, lehenengo liburu izan zen izuen bordelekoetan barrena, eta gero etorri ziren Marinel Zaharra, Gartzelako poemak eta azken bilduma, izan dugu hauska zeina daukan, Nui Ilian Ija Maia Iao. Apur bat gero komentatuko dizuet, badaude hiru etapa, poesia liburu horretan eta hori gero komentatuko dizuet. Bestetik, narrazio bildumak idatzi izan ditu, lehenengoa narrazioak izan zen, Pedrok esan duen bezala oso arrakastatsua izan zen, bilduma hori hasieratik, saldu zen izen eta bat. Gero bat Abana eta Odia, Izarraldeko orduak, eta gero badago beste liburu txiki bat, narrazio txiki osatua, eta da miopeak, bizikletak eta beste langabetu bat. Eleberriak ere idatzi izan ditu, Mardulena lagun izoztua, eta gero badago Kolosala izango da, eleberria ditu edo narrazio luzea, ze bueno, berak antza denez narrazio bat bezala planteatu zuen, baina gero arretar biletzeari komeni zitzaion eleberri formatuan ateratzea, baina bueno, nahi baduzue eleberri moduan aipatu egingo dugu eta. Eta gero gauzka hainbat eta hainbat lan zelkatzen zaila direnak, eta, bueno, bizitarnia ditu izan zaila, baina izenak ez dugu asko sola, ez da. Gartzelan idatzetako egunkaria, ez dakit ezautzen duzuen, ni ez nahi zemengoa, eta joan ez da egunkari bat bakati gainera, hor hainbat gogo eta hartzen dira, izkuntzaren gainean, literaturaren gainean, eta urrengoa marginalia izan zen, hemen ere pentsaera hartzen da bat ez ere, pentsaera politikoa, ideologia. Gero daude oso bitxiak diren bi liburu, han izan ikona naiz eta ez gara gure baitakoak, horrelako testu labur labur esatutakoak, paradojas etakoak, mesuak hainbat laguni ere behartzen ditu ditu horietan. Gero iztegi itxura daukan, baina iztegi bat ez den hitzen ondo eza. Hau bat horatua dago, bueno, bai, hitzak aitzakiatza hartzen ditu, ba, hainbat gogo eta egiteko. Hainbat behar den inguruan gainera. Akordatzen, liburua ere, aipatu gara dago, horira ganeko hori izatenak gertzen dira, ez da? Eta baita hainbat gogo eta ere, gero zerbait irakurriko du hori. Itzultzaile moduan egindako lana ere, ahantzte zina da, gazte-gaztetatik hasi zen hainbat idaz behitzutzen, ba, Eliot, Poeta Gallegoak, gero badauzka gainera bi bilduma zuzen ere ikipenekin osatutakoak, Zorrezko zirulak eta izkiriaturik aurkitu ditu ere poemak, Umeentzako ipuinak, Daren eskutik argitaratu zen liburutxoa, Ainhoari gutunak, normalean gazteentzako literaturan sartzen dena, baina oso liburu benetan ederra. Eta gero dauzka narrazio ugari, anemenka argitaratuak eta oraindik orain ere, Nabarra aldizkarian, okertu zuen nago, jarraitzen dugu argitaratzen, azko bi urtetan, uste dut hilero narrazio bat argitaratzen dugu. Bueno, orduan, apurtzo bat sakontzeko tan, hortik gauza batzuk edo komentatzeko tan, izan honke, bueno, pues garapen bat egon dela, ez da. Atzeman dugu adibidez poesia, ba, lehenengo lana, lehen ipatu dizuedan hori zuen bordelekoetan barrena, ba, masortzi urterekin idatzi zuen, ez dakit ezagutzen duzuen, baina, bueno, normalean, definitzen da, horako poesia, ez da tenga poesia, esteticista, edo horrelako zerbait ez dela nagusia, bat efektu estetikoari garrantzi handia ematen zitzaiolako une hartan, bai hizkuntzan eta erabiltzen zituen baliabideetan eta bat. Horrekin batera gaineran literatur referentziaz josita dago liburua, oso liburu literaturaren gainean idatzitako literatura bada, zer planteatzen da bidaia bat Europan zehar eta bat. Ez naiz asko luzatuko honetaz, bakarrik aipatuko dizuet, testu ingurua gogoratu egin behar dela, burban lan horren nolakotasuna ulertzeko. Zer, eta masurtziko sasoi hartan, ba, hemen zegoen literaturaren panorama baneko agorra edo zen, eta burban dako eko hori salatu egin zuten
ezta? Ba, ez ala benetan literatura egiten esaten zuten beraiek. Eta diren gauza literatura egitea zela, literatur moderno bat edo. Eta hemen ez zuten horrelako dik ikusten, zerbait bat zegoen, ez Aristela zegoen, Miranda zegoen, Lorela Gintzantzi, Arbegiz, Isa Victoria. Egon zerbait bat zegoen, baietan, hori bere gintzatetan nahikoa, eta tradizio baten falta somatu zuten ez, bajo zuten Europara tradizio horren bila. Eta asko irakurri zuten. Eta joan tradiztik adibidez, botan dakoa, sasoi horrak, joan tradiztik adibidez ezaten zuen, pues que ocurrió una indigestión de lecturas, o sea, asko irakurri zuten orduan, esan nahi dut, izuen ulertzeko ere, hori guztia, ba, gogoratu egin dago, ezta. Claro, ese libro de Laroian sabia txilotu egin zuten, eta atzelera eraman zuten, eta Patxiku Perurenak esaten duen bezala, ba, literaturatik, ez mundu literario horretatik, errealitaterako jauzi bat gertatu zen. Ze, Bartzelako poema da oso ezberdin, ez da? Gerardo Piratzi zuen bezala, baltza, latza eta garratza da, horko poesia, ez da? Ze, azken finean, ba, Bartzelan dagoenaren lekutik, esperientziatik dago idatzi, ez da? Batzuk, sasoi handan kritikatu egin zuten, Bartzelako esperientziaren izlada zuzenegia edo agertzen hori zan, autobiografiko egia edo hori zan, niz naz, ez da behin horretan sartuko, bakarrik esango dizuet, nire ustez oso ulertzeko da, aurrako esperientzia latza bizi ondoren, ba, ez dakit nola zan, zure buruarekin zintzo izateko eskubidea ere badaukazula, eta horretaz idazteko ere esperientzia horri bizkara eman gabe ere, ez da gartik eman da zailo, ez? Esperientzia hori bizkarra, ez? Baina, bueno, gero nahi sartuko, gero nahi baduzue hitz egin modu horretaz. Gara bada da bai, entzuten egin behar duguna da, bitxia ere badala, ze, sasoi hartako narrazio bildumatan, ez da hori gartzen. Hau da, Bartzelan zegoen sasoian, narrazioak argitaratu zuen, eta gero, iesa eta gero, beste bi bildumak. Iparraldeko orduak eta tabaleta hori, ez da. Eta hori kuriosoa da, ze, narrazioetan, bai, ematen dio bizkarra, bere momentuko esperientziari, erabateko fikzioan murgiltzeko. Adibidez, lekuak, beti dira urrunak, zehaztu gabeak, ez da bere inguruko realitatea eta esperientzia agertzen. Eta adibidez, Euskal Herri agertzekotan beti da Euskal Herri iraganeko Euskal Herri olako indefinitu bat, ez da? Edo Jimenezek esaten zuen ez lekuak eta ez denborak agertzen dut, ez da? Jakina, hau egiteko arrazoiak asko dira eta ez dugu astirik hemen sakontzeko klandestinitatea egon daiteke tartean, ez da? Gauza asko izin du egin behar dira klandestinitatean, ez da? Bazaude? Zinez garritasunarekin ere badauka lotura eta batzabak ere esantu izan du, ez da? Idazleari errezago egiten zaio, eszenario indefinitu edo ez erreal bat asmatu eta historioa kokatzea, hori sinesgarriagoa da eszenario erreal bat aukeratzea baino. Horregatik agertzen da adibidez Obama, edo agertzen da Kalaport. Hirugarren arrazoi bat ere izan daiteke, ba, historioa inguruko realitate horretan kokatzen badu idazleak eta kontutatu gira, eta realitate hori oso bat askatua dela, ba, idazleari zaila egin gozaio gai hori ebitatzera. Eta sasoi hartan, zerero hemen gauzak aldatu egin godira, sasoi hartan atzagak eta zarri gai hori, Euskal Herriaren gatazkaren gai eta ba, ba, ebitatu nahi zuen. Gero aldatu egin godira gauzak, eh? Bueno, ez nahi duzatuko zer hartien azalten honetan,